zorionak Euskal Herriko txapelduna ziklokrosean. Imaginatzen maiot hau, Euskal Herriko txapelduna izatea berezi izan behar duela profesional izan dare. Hombre, irabaztea beti da politxe eta etxen irabaztea ariketa gehiago. Eta, hemengo txapelketa izan da, egia esan oso guztua. Erakutsi duzue ruteroek ere hemen Euskal Herrin maila hona duzuela ziklokrosean, gaurko zirkuitoa azkarra zen, baina esaten diguzunez teknikoa ere. Azkarra zen, lokatzik ez zuelako, baina batez hemen berako parte hau oso kurba itxi desente zeuzken eta alde hortatik bai zala teknikoa. Zezen txasokin zaude oain, zure denboraldia hasi ez dela oain diken, baina ziklokrosean ere aritu zela pixkat. Prestaketa moduan hartzen dugu, ez? Egia esan, guantxe prestaketa aurre denboraldian prestaketa murgituta gaude, eta prestaketan parte bat bezala hartzen dugu ziklokrosa, neguko modalidadea da, eta oso ondo etortzen zaigu. Txikitatik egin deun modalidade bada, eta nik uste bultzadatxo bat ere ematea ondo etortzen zaiola, eta gazteak eta pixkatan ematen dian kirol ederra praktikatzea. Datorren igandean, ziakaso urteko lasterketarik bereziena etxean, eta gaina maiot berriakin zuko fidizen, nahiak Movistarrekin. Ze espero duzu etxako garragatik? Hala da, ez. Guretzako azkeneko lasterketa izango da urtengo denboraldean ziklokrosan, eta etxean tokatuko da, eta zuk esan bezala, bakoitza bere talde propioakin korrituko da, niko fidisekin eta berak Movistarrekin, eta nik uste lasterketa polita eta bereze izango dela. Zorion, Gorka, disfrutatu. Eskerrik asko.